Egun ondan hori, gutxeko 8 dira, eta haziengo gara udalbatza honetaz ongitorriak, beste denpora paseta arraroekin jaku, batzuk errestope dugu bere lekua, beste batzuk normala den moduan ahaztuta, baina danak ongitorriak. Aztergaiari jarraitu, lehenengo puntua, 2021ko irailaren 24ko osoko bilkuraren akta onartzea labadokio. Zozer esatekorik, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Bigarren puntua, aurrekontu aldaketa hasiera batean onartzea, 10. zenbakiko kreditu gehigarria eta egonkortasun txostena eta 2022ko urterako konpromiso kreditu berriak. Bueno, pasedan ian onartu gendun, bizikleta plana hau batez, eta oingoan egiten duguna da, bizikleta plana hori, ekonomikoki sustentu emon aurrera eramateko hainbat harinen. Hau batez onartu zen, ogasun batzordean, hau batez onartzen da, hau batez onartzen da. Hirugarren puntua, F 2021 fakturaren zerrenda, balio kostu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzaileko inkizuna ez betetzea 16. espedientea. Hogei ogasun batzordean aztertu zen, ohiko puntu bata, hau batez onartu zen, hau batez onartzen da. Laugarren puntua, behin betiko onartu Andramari Zornotzako ikastola kooperatibaren instalazioen eremurako gaur egun ezarrita duden lerrokadurak aldatzeko xehetasun azterlana. Hau hirigintza batzordean aztertu zen, baina idazkariari hitza eman dutzat puntua hau aztertu baino harin hau. Bai. 40/2015ko urriaren batekoa sektore publikoaren araubide juridikoaren 23. artikuluaren arabera, Aurreko etxea eta Atxa Andreek eta Esparza eta Uriarte jaunek abstentzio arrazoia adierazten dutenez ez dute bozketan parte hartuko. Inozo zer esatekori gai honeri buruz, hau batez onartzen dugu orduan? Hau batez onartzen da. 5. puntuan, hasieran onartu arau suizidearen aldaketa puntuala, hiriguneko bizitegi, hirilurreko ikaratze unitateri dagokiona. Hau hirigintza batzordean aztertu zen, zuzer esatekorik, bai Ander, bai eta gero Alba. Bai, egun on guztioi, eta berrenetan postasunez denok hemen berriro elkartzea, hainbeste denpora eta gero. Punto neri dagokienez, Aporen atzerapenak eragindako beste arau aldaketa batekin aurkitzen gara gaur. Zornotzako hirigintza proiektuak ez geldiarazteak eta arau aldaketak hau Apoan modu beretzuen txertatuko zela argudiatuz aurkezten edo aurkeztu diguzue. Lehenik aipatzea beste arau aldaketa eta zetasun azterketa izan denean, hegaldien eragin eremuan egon izanagaitik, aire segurtasunako estatuko agentziaren txostena txikitu behar izan dela. Carmen kalean egiten ari den igogailuan kasu, eta kasu honetan ez du ikusi, ez da beharrezkoa da galdera bat, kontuen hartzeko. Zerrituen gaituena da, Carmen igogailuan egiteko airearen agentziaren txostena ukitea, eta ongoan hemen ez dugu aurkitu. Zimaz, da begituteko eta esteko beste izaerarik. Eraikuntzari dagokienez, ez dugu begi honez ikusten honek hartzen duen altuera gehiagizkoa iruditzen zaigu. Ez dugu inguruko eraikinen bateragarri ikusten. Goruntzez ezik, lurpean ere metro askoko eraikina planteatzen da. Aparkalekuari 4.000 metro karratu eskainiz, honek ibilgailu askoren joan etorria eragingo lukelarik. Ejekuzio unitate honen gainazaleko volumetria 6.674 metro karatutik 8.685 metro karatura handitzen da. Zabalean eta altueran irabaziz. Eraikinaren atal batek 8 solairu edukiko lituzkelarik. Beste alde batetik, udalak, arau subsidiarioaren aldaketa honen sustaitzaile edo promotore lez agertzea, zalantzagarria izateaz gain, ezoiko jarduera bat dela deritzogu. Aldaketa puntual honen errazio eta tramitazioan diru bat inbertitzen ari da etekina enpresa pribatu batek jaso desan. Etxebizitza arazoak hor dirau, eta zoritxarrez, etxebizitza hauetara sarbide izango dutenak ez dira behar izan handienak
dutenak izango. Eta udalenek nahiago dau jaso beharreko 15% monetarizatu izatea, 560.000 euro, etxe bizitzan jasotzeaz baino. Proiektu hau gauzatuko balitz, honetatik jasoko duen diru hori etxe bizitzak erostera eta etxe bizitza sozial bihurtzera eskatzen dugu. Udalak larrialdetarako eta etxe bizitzarako oinarrizko eskubidea bermatzeko lanetan. Etxe bizitza gehiago eduki ditzan. Arrazoi guzti hauengaitik, arau aldaketa honi ezezkoa bozkatuko dugu, hala ere, egindako eskari aintzat hartzen bada, hau da, udalaren irabaziak etxe bizitza sozialen inbertitzea gauzatzen bada, gure kokapena beraztertzeko genuke eta beraztertzeko pres gaude. Beste barik. Bai, eskerrik asko Ander, Alba, zurea daitza. Bai, egunon, danori. Gure taldeak ez du arau subsidiario hauen aldaketa egiteko premia partekatzen, ulertzen dugu honako erabakiak hartu behar direzela, baina gure bozka erabakigarria ez da nahinean, eta etxe bizitza eredua partekatzen ez dugu nahinean, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Alba. Ander, nik edo hemen gauzenak ezin dugu bermatu hori 15%etan erabiliko dan. Azken finean hori erabakia hartuko dute, hori egi bihurtzen danean, dauzenak kudeatzen dauzen erabaki bat izan barko da. Nik guk ezin dugu inolango konpromiso horik hartu, uste dut ulergarria dela komentatzen dudana. Nik ez teket besterik izan behar, Anartz, bai? Egun handan hori. Hori azaldu zan komisioan, Ander. Eta arautute da zelan erabili hori dirua. Vale. Hori esan da, lo que el Ayuntamiento pretende con esta modificación puntual es mejorar urbanísticamente el entorno, teniendo en cuenta las necesidades de la ciudadanía. Por una parte, a nivel urbanístico y de modelo de pueblo, cerramos la manzana completamente y urbanizamos la parte que falta por urbanizar en dicha calle céntrica, en dicha céntrica unidad, con lo que creemos que será muy positivo para Amorebieta de Chano. Y por otra parte, a nivel ciudadano, damos solución a numerosos vecinos y vecinas que actualmente viven en infraviviendas, viviendas sin condiciones adecuadas de aislamiento, etc. Y también aumentamos la oferta de vivienda sostenible y eficiente energéticamente en Amorebieta de Chano, teniendo en cuenta las necesidades de la ciudadanía, regenerando zonas ya construidas pero obsoletas. Creemos que nadie puede estar en contra de esta actuación, pero otra vez más ya vemos que sí. No sé por qué, pero no me sorprende. Pasó lo mismo con este punto en el pleno del 15 de septiembre del 2006, en el cual Ander Uriarte, entonces representando a Sornocha y Guiñes, votó también en contra de este mismo punto. En aquella ocasión, porque se iban a construir 74 viviendas y no 66 según sus cálculos, y porque no iba ninguna vivienda de VPO en la unidad, y que el único que salía ganando era el promotor y no los ciudadanos ni el ayuntamiento. Ya veis que el planteamiento ha cambiado. Ahora se plantea la construcción de 67 viviendas y también habrá VPO en la unidad. Las dos reivindicaciones del año 2006, pero el resultado de su voto sigue siendo el mismo. No. Y azkeneko gauzi, las modificaciones siempre las inicia el ayuntamiento y siempre las hace el ayuntamiento. Creemos que no puede ser de otra forma. Bastante raro sería que un promotor inicie, controle una modificación puntual de normas que depende del ayuntamiento. Este barik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Anartz. Bai, Ander. Bueno, bai, 2006an berdine bozkatu gendu. Kasu horretan, eta ikusten duzuen, bargudioak, uste dut gure momentu honetan egokitu egiten dugula ontze bizi dugun egoerari, baina nahiko antzerakoa dira. Hala ere, goratu behar dut, aprobatu zen, baina epaitegi batek atzera bota zuen. Hau, atzera bota zuen. Orduen, ondo eginda ez zegoen. Beraz, berritze egiten dugu, garai hartan, eukindako botua eta emandako iritzia. Hori esan da, Andoniri zera, galdetuz, ezauskuen, zertan inbertitu behar dela dirue. Etxe bizitza, edo etxe bizitzarekin zer ikusi edekien obretan edo zeratan. Guk hemen planteamendu zehatz bat egiten dugu. Hau da, erosi dakigun etxe bizitzak udaletxeak bere behar izanak
eukiteko edo larrialdetarako eukiteko. Hori da eskatzen duguna. Gure proposamena zehatza da, eta hori aztertzeko zuen eskuetan dago. Gure, ala ez gure. Eta gero, esanez, noski dala, udaletxeak bultzatzailea, baina kasu honetan, apuaren barruan egon behar zana, eta apuaren barruan txertatu egin behar zan, garapen hau, atera egiten dala, nun esaten dozkuen edo behintzak jabik iritekeko arduradunak, urte honen amaierarako ja lehenengo onarpenerako dokumente okingo dugula. Beraz, zenbat aurreraten dugu? 4 hilabete, 5 hilabete, horretan iritekek diru bat itxi dau, hau egiteko. Orduen, hori da, gure zalantzak eta maiganean jartzen dugu zan, kezkak, iritziak eta zerak, proposamenak. Beste barik. Bai, bueno, ni bukatxarren puntu negazan da, gauza bat da, alderdi bakotxak leuen etxe bizitza buruzko zera, politika edo filosofia, eta beste gauza bat da, diru batzuk etorkizuna etorriko dizen erabaki oinartzea. Ni nazinor hartzeko erabaki bat, etorkizunan hemen egongo diren, kudeatzen egongo diren pertsona, pentseko dere, errekurtso horrek PMS-ean ze arlotan sartu eran beste barik. Vale? Bueno, urrengo puntura jungo gara, urrengo puntua... Ai, parkatu. Nik boskatu eta eukidot, parkatu. Bai, esko botoak. Ez esko botoak. Eta abstentzioak. Oin 6. puntura goaz, Bizkaiko Foru Aldundiak bultzatutako Bizkaiko emakumen eta gizonen berdintasunerako lurralde sareari Amorebieta-Etxanoko udala atxikitzea onartzea. Gai hau ongizarte batzordean aztertu zen, Ainhoa Salterain emongo diotitza, Ainhoa? Egun ondan hoi. Osoko bilkurara dakargu Bizkaiko Foru Aldundiak sortutako eta bultzatutako emakumeen eta gizonen berdintasunerako lurralde sareari atxikitzea. Atxikimendu honekin, Amorebieta-Etxanoko udalak Aldundiarekin batera, emakumeen eta gizonen benetako berdintasunaren alde lan egiteko konpromiso eta helburua berresten ditu. Era berean, berdintasun hori lortzeko beharrezkoak diren baldintzak bermatuko dituen neurriak arautzeko konpromisoa berresten du. Foru Aldundiaren eta udalaren arteko lan koordinatua eta bateratua funtsezkoa da berdintasun politikak eraginkortasunaz bultzateko. Helburua da, emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren arloan hausnartzeko, ikasteko, hitz egiteko eta koordinatzeko espazio komun bat erraztea, tokiko berdintasun politikak indartzeko eta udaleko berdintasun saila sendotzeko. Atxikimendu honek erakunden konpromisoa erakusten du, bai Bizkaiko Foru Aldundiarena eta baita Amorebieta-Etxanoko udalarena. Korporazio moduan, gure konpromisoa irmoa da berdintasunaren arloan. Lurralde sareari esker, orain elkarrekin lan egingo dugu, gure ezagutza trukatuz eta genero ikuspegiko neurriak adostuz. Atxikimendu honek, hausnarketarako eta azterketa bateraturako gune bat erraztuko digu, etorkizuneko neurriak, ahalik eta eraginkorrenak eta definituenak izan daitezen. Gainera, berdintasunerako teknikarien artean, langune interesgarri bat sortuko du, aldian elkarrekin lan egiteko saioak eta bilerak erraztuko dituena. Eskerrik asko, Ainhoa, batez esateko, hau batez onartuko dugu orduan? Hau batez. Ai, parkatu, Alicia. Nada. Pizka bat. Egunon, desde el Partido Socialista queremos agradecer esta adhesión. Todo suma. Y en esta lucha por la igualdad necesitamos todos los apoyos. Es un camino muy largo de recorrer y con todas las instituciones unidas esperamos y deseamos que sea más fácil. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Alicia, eta parkatu itxas emote gaitik. Aurden hau batez onartuko dugu. Bale, hau batez onartzen da. 7. puntura, ondorengo alkatearen dekretu berri ematea, lehenengoa 1682 alkatetza dekretu gehigarrien 9 zenbakidun espediente eta egonkortasun txostena kasu hontan, presupuesto aldaketa bat da, 170.000 eta horrek bideratzen dire, bai kulturara, bai kirolari, bai zerbitzu orokorrari, bai mantentze lanari eta beste partide batzueri. Hurrengo alkatetza dekretua, 1718, transferentzi kreditu globala 3 zenbakidun espedientea, kasu hontan, kirol probetarako bidaritako presupuesto aldaketa da. 8. puntua, aurrekontu aldaketa behin betiko onartu izanaren berri ematea, 6 zenbakiko kreditu gehigarria,
Kasu hontan, bere garaian onartutako kreditu gehigarria udalbatza honek eginda, esposizioa eukideu, ez du egon ingen goalazioari, plazo guztia bete dira, orduen behin betiko onartuta geratzen dela plazaratzen dugu. 9. puntua, ondokoaren berri ematea hezkuntza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuortutu izana 1087 eta 1623 alkatetza dekretuak. Toki araubideren oinarriak arautzen dituen legearen 21 eta 3 artikuluri. Eta udala araudi organikoaren 76 artikuluri lotuta kode zibilaren 51 artikuluak. Eta toki erakundeen antolaketa jarduera eta erregimen juridikoari buruzko arauaren 54 artikulak ematen dizkidaten eskudantzaz baliaturik, ondorengo erabakiak hartu dut. Luciano Martínez Iglesias, Amoite Txanako udaleko zinegotxe jaunaren esku ustea, ondorengo ezkontzeko almena. Jon Zuluagariño eta Naikari Zarro Beazkotxea. Ezkontza hau uste lehen 24an burutu zan, udaletxe hontan. Bigarrena, Estibaliz Martiartu Crespo. Amoite Txanako udaleko zinegotxi Andrearen esku ustea jarraian adierazten den ezkontzeko almena. Rubén Guillén Casado eta Joana Moreno Rojas. Hauek iraiaren 25an ezkondu ziran. 3. Anaz Gandiaga Sarasua, Amoite Txanoko udaleko zinegotxi jaunaren eskuiztea, Alfonso Abel Lozano Akesolo eta Maite Cerda Ferreiro. Hauek, ezkondu ziren, urria batean ezkondu ziren udaletxe hontan. Bueno, momentu 3. izango zen momentu hontan gabizen aiten, berri ematea udalbatza hori, eta azkenengoa Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea eskuordetxe hauek. 10. puntura joko dugu, eta 10. puntuak alkaldeak eskuortutako toki gobernuko batzordeak hartutako erabakin berri ematea, azkeneko udalbatzatik 13 akordio hartu duz tokiko gobernu batzordeak. Eta 11. puntua eskariak eta galderak. Eskaririk, galderarik, eskariak eta galderarik espadau, eskarrik asko guztioi, eta ia azaroan normaltasunaz berriro hemen ikusten garen. Eta placer bat izan da zue guztioekin hemen berriro egotea. Eskarrik asko.